Martin Bertso. Egurretan, beldurretan. Mari Mototx eta Martin Bertso pasian atera dira gaur. Baso aldera joan dira. Zuaizti eder batean daude. Mari Mototx jolasean dabilela, zuaitzera igo da. Adar baten gainean dago. Mari Mototx adar batera igo da, baina orain datoz komeriak. Martin Bertso azpitik begira dauka. Lasai asko ikusten da Martin Bertso. Ez ordea Mari Mototx, beldurtuta dago. Jakingo banuegan, goreginago altueran. Damututa dago Mari Mototx zuaitzera igo izanaz. Martin Bertso laguntzen saiatuko da. Zuaitzean gora saiatuko da Mari Mototxen gana hurbiltzen. Baina bien bitartean, hankak adarrean, belaunak dardarrean, hautsiko balitze gurra. Mari Mototxen galdera eta beldurrak. Ordoa goraka Martin Bertso. Beldurra duzu, beldurra! Iritsi da Mari Mototxen albora, eta eskua luzatu dio lagunak. Izan zurra, dena ez da ziurra. Urrengo baterako ere ikasiko ote zuen Mari Mototxek. Gomendio ona ematen dio Martin Bertsok ordea. Ezin badiozu irabazi, beldurrarekin bizitzen ikasi.